Dinosauroen jatorria eta eboluzio zehatza eztabaidan dagoen arren, hemen 8 datu. Mesozoiko aroko triasiko periodoaren erdialdean agertu ziren, orain dela 253 eta 233 milioi urte artean. Dinosauro hitza Richard Owenek proposatu zuen 1852an eta grezieraz muskerri izugarria esan nahi du. Narrastiak baziren ere ez ziren arrasean ibiltzen, 2 eta 4 hankakoak zeuden eta batzuk korrikalari azkarrak ere izan zitezkeen. Fosilak aurkitu diren dinosauroen artean, altuena eta astunena zein den ez dago argi. Brachiosaurosek 12 metroko altuera eta 260 tona arteko pisua zuten, baina Argentinosaurosek 77 tonako pisua zutela proposatu dute. Luzeena ordea 1907an Wyomingen aurkitutako 30 metroko diplodocus bat da. Lur lehorrean inoiz egondako animaliarik handienak izan badira ere, batzuk oso txikiak ziren. Epidexipterixek adibidez 25 zentimetroko luzera baino ez zuen. Dinosauroak berez ez dira desagertu. Hegaztiak dira dinosauroen adar baten ondorengo. Lehen dinosauro fosilak 19. mendean aurkitu ziren, eta batzuen tamaina handia eta natura ikaragarri eta fantastikoagatik liburu eta film ugari egin dira euren inguruan. Adibidez, Jurassic Park frankizia.